proiektua? Esan duztie, movimentu nahikotxo dabilela, batez behoin eguerdi partera, jente animetan dut etorri egiten. Bidean eta gurutzatu zen eta hemen barruen ikusi duan jentea ilusinoz ikusi dut, gogotxu, irribarre bategaz etorri eta nik optimista ikusten dut egune. Erakusten dalako Bilduk oraina dekola, baina etorkizune be badekola. Bueno, ambiente ona, ja heldu den momentu herriak batziteko. Danon esku dau, gaur zer urtetan dan, aldaketa egotea edo ez, guk deko gure eskuen, ez? Orduen, tortea danok ona euren batzi emoten, eta jazta.